Txirrita eta Elijo. Txirritaren denboretan bazen Ereinozu aldian mutil zahar bat Elijo esaten ziotena, eta gizaju hau buruan haize asko zuen. Jaietan tabernara joaten zen eta bi trago hartu ezkero derrigorrian bertsotan hasi beharra izaten zuen. Baino izan ditezken bertsorik aldrebesenak botatzen zituen. Hona hemen adibide bat. Epeletorreko Jose Miguel Otxotorena oso bertsolari polita izan zena eta artzai ibiltzen zena, Pardiolara joaten zen andregaia bisitatzera. Hoi jakin zuenean Elijok honako bertso hau jarri zion egun batean. Erromeria txarrik ez dago munduan, Oiartzundik hasita Epelerrekara. Epelerrekatikan Astigarraraino, Astigarragatikan Pardiolaraino, zer arraiotan habil sudur handi hori. Jakina holakoak entzutian, jendia parre algara izugarriak egiten zituen, eta orduan Elijo hori harrotu egiten zen. eta egun batez, beste askotan bezala, Txirritak eta Elijok tabernan elkar topo egin zuten, ez? Eta Txirritak umore txarreko eguna izan behar zuen, eta bestia bazterretik zirikatzen, lata ematen kantari hasi zitzaion. Baina Txirrita berehala aspertu egin zen, eta Elijo hau gainetik ateratzearren eta mando bat zela esan nahirik, honako bertso hau kantatu zion. Perrak baditu soinean baina, mantxua degu birian, baste polit bat jarri behar zaio, gaur horrixe bizkarrian. Latoi horizko krabestu finak ipinirik muturrian, aitonako jo begi bakar bat traian duela aurrian. Azer saltuak maiatza balitz etxe buruko larrian.